Bueno, Jon Basaguren naiz eta disko berria aurkeztu dugu, Izaki Gardenak taldearen disko berria, Itsasarriak du izena, 5 kantuz osatuta dago, eta, ja salgai dago eta ikusten duzuen bezala kontzertuak ere baditugu, beraz, animatu. Baldin bazeundete bezala, irribarrea marra... Erabaki nuen kontzertu batzuk ematea bakarka, eta izugarri gustatu zitzaidan sentsazioa, nola beste sentsazio diferente bat zen. Eta gustatu zitzaidan, eta erabaki nuen grabatu nahi nituela beste batzuk, lagunei deitu nien, lagun batzuei, Iker bateriak akatu nirekin ibilitakoa, Libe García de Cortázar Neuat eta Sorkunen ibilitakoa, teklatuak eta hotxak grabatu ditu, Joseba Balestena Sexy Sexers, Mission City Blues, eta bar, gitarran, eta Eneko Kous taldean aritutakoa basoan. Abesti bakoitzak jotzen du leku batetik, niri gustatzen zaidan leku batetik, eta da pixkat paleta irekitzea, ze ideia zen ere ezertara ez mugatzea, aurki daiteke diskoa izten duen abestia bezalako bat, igual operoagoa dena edo inkluso dantzagarriagoa, diskotekeroagoa esan duen zait okurritu, rock alternatibo eta popetik hurbilago dagoena azken hori, eta aurkitu daiteke Ni naiz bezalako abesti bat, bigarrena dena country bat da, azken finean, edo country ilun bat, eta Johnny Cash etorri altzaizu burura, edo orduan nahi nuena zen lehenengo lan honetan gainera, aurkezpen lan honetan 5 abesti hauekin ez mugatzea. Sagarroia nahi. Saiatu gara pixkat ikutu amerikarra ematen egon, Estatu Batuetako hegoaldeko soinuak eta bilatu ditugu, oso soinu organikoak, ambientalak, eta ez dakit klasikoei begira egindako musika da, Neil Young, Bob Dylan, Johnny Cash, horiek Itsasarri gisa, eta baita doinu britanikoagoak, The Smithsetik hasi eta Coldplayen lehenengo diskoetara arte, ez dakit hor nonbait kokatzen da gure unibertso musikala. Larun bat honetan Gaztetxean elkartuko gara, Gasteizko Gaztetxean joko dugu Alabeidi Rock jaialdian, beste hainbat talderekin batera, adibidez Libek, teklatuak jotzen duenak, bere proiektu propioa aurkeztuko dugun berean ere, beraz, plana borobila da. Sagarroia nahi.